Han ez hori txarrez, zematea gehiago nahazten nahi dian, galtzen nahi da hori. Lehenengo bizitazen hori ondik bada, baina, eta gero lehen zen da bezala, suerti izan dut, amona errezeldara noan, haren zenideek eta haien ondorengoak gine harreman ezein hori izan dut, ondik mantentzen dut. Gero, errezeldeko eta azpiriko mugatik 3 kilometro soilia jaio gineango, eta beste hori bai, hango da. Eta igande bat aiatzen garaien ezken egin beste inora joten, bizirik eta hartu da errezelea besteik. Eta errezelea nibili nahiz oso gertutik errezeliko jendi egin. Hola, izaten di herri guzitan 3-4 bat persona oso iztuen biziak eta bar, baina aitonak egin zein, amona bat egin zein, eskarazte bat, mutilikazte bat, aur bat egin zein, dana daude halako giro berezi baten eziteko herri bat, eta dana daukat halako txispa berezi bat. Eta Jesus mure egiztuen grazia egitezen joan zer hori eman, errezildar bat Donostin, ostalariak errezildar asko handi, Donostin doinu bat daude, ostalari bat. Izango zaneo, astean bat behintzat egun hartu du, jai oporri isat, ebentzatu du, baina galdi harra eta errezila homerri hartu du bere autua. Hori da, bien iti bera, errezikia udaletxe horre harta ailatu baino lehitxio eskubitea dago 3 pasarria. Baina belardia dago, leko eskotan bezala, baina leheno soru zen, kamenio ondo baino. Hango aitona, Xanti, arek gaztetan da goxore ezautuko zuen, betaurreko igabe baino, adinak itituen aberilek eta aitona behintzen betaurreko egin da Zokorra jotzen egin zen, behar mazo egin. Eta aitxona baita. Beste horrek, Xanti, da jo, eta pasamen zen da. Hola, joan egin dira, beta horreko egin da, ziek eta hola pentsatzen. Plazan dut zimen zion kotxia, ezeko plazan da. Animei ez, ez jarriko horretia baina, azti, nahiko soso gehaz gaur, inorrez da hola. Bera, gono beda, beginen, bentabarri, handik 3 kilometro ezbetiko mugatik gertu, taberna bat da. Hemen txartu ditora bat, sartu da. Hango nauzi egin hasi izketa. Egun non da, baina hori da, baita, zerra baita. Bai, igualde garrantza etorrelo garrazelea baina, garrazelea jarri, aste hori jarri hilea zeo. Plazan gaitu nago eta inorez edo ikusi. Bakarra, irurego Xanti. Antea hogin, zagorra hau zen nahi egon da, baina, esantzua bezaren mintarik. Ferando hori ahi da. Maunei beste bat egin puntxo jokatzen da, koharri behiro zangoitik. Da, eintzat, pasara hori eta kontatzen da, 3 eta 2. Gainiti behira zehonak esan bentzen joan. Fernando, hau galduak eta basegiat, galduko pena izatea, basegian nahi galduetara da, bai baina hor, bezegien, kartzatana jasotxe zuenien, seian tokien bosta bota baldin modu, zazpila atatzea behar dutuzuan hori, eta gero seiak azkenin pasaratzeko da bat, da egin baldin mota bat. Hamizuen, egin baldin manu eta espaldin manu, gura amona potru izan balitu, atxola izango goan. Fernando horrek, eta nik hori kalian entzunun, hanko gara jo honda, Fernando gaimizte historiz itxun da. Horren honien obran, kontau dut, logailo jaten eginela ze hori, histori hori, errezilda gazte bat, Larrate, Isidro, kontan nuen da. Gogailo bat entzuna, hola, parra entzun da, zerdeak esan nion da. Buxi, zuzan familik euskarri, bi aitxona eta amonai batez.